Asko pasatu zuen amonak. Gerran ere bakarrik egon zen urtebetez, zenarrik gabe. Etxean Frankoren aldeko ofizial bat hartu zuen, Javier, eta baita ere Zaturrarango emakumeen kartzelan ama preso zeukan Andre bat. Begibitartea zimurtu nion nik. Bai, badakit harrigarria dela bi bandoetako jendea izatea etxean gerra garaian, baina gauza bat ideiak dira eta bestea bihotza. Gauza bat ideiak dira eta bestea bihotza. Maritxuren hitzak hartu ditut gomutan hegaldirako deia egin dutenean. Txilera zijoan arrantzalea eta haren familia zeuden mailaren ondotik igaro naiz. Isilik zeuden, ez naute agurtu. Kontrolean, ordenagailuren poltsa, zamarra eta gerrikoa jarri ditut zintan. Atetxotik igaro naiz, ez du zaratarik atera. Gauzak jaso eta atzera begiratu dut. Jendea ilaran kontroletik pasatzeko, ez dut inor ezagunik ikusi. Maritxuren eskuen keinua hartu dut gogoan. Aitak azken aldi hartan egin zion keinu hura, bien arteko keinua zenura, bien arteko sekretua, azkena. Eta keinu bera egin nahi izan diot norbaiti urrunetik. Esku bat bestearen gainean jarri, lastandu eta maite esan isilpean.